asteburu zoragarria tximista eta izuntzarentzako. Asteburuko ekintzak, musikaia eguna eta mendimartxan izena emateko azken egunak. Mexikoko Lekitoko herrilur mandataria etorri zaigu bisitan. Erreportajea, Mendieta Ontziola. Hombre, la verdad es que este astillero tiene una gran importancia. Representa una forma de hacer y de trabajar que ya es única. Asteburuan, udaberriko giroarekin jarraituko dugu. Datorren astean tenperaturak bera egingo dute. Tximista taldeko neskak, Valentzian ospatu den Espainiako atletismo txapelketan egon dira asteburuan. Bertan, nagusiak bigarren geratu dira zilarrezko domina irabazi dutelarik, eta txikienak hirugarren. Hortaz, emaitza zoragarriak lortu dituzte. Zorionak. Era berean, Izuntza Arraun elkarteak Sestaon izandako Bizkaiako txapelketako finaletan parte hartu zuen, alebin mailako nesketan zilarrezko domina lortu dutelarik. Gainera, liga garaipenaren sariak ere jaso dituzte alebin maila neskek eta infantiletan mutilek. Bihar, apirilako gehi, musikaia musika eskolaren eguna ospatuko da 3. urtez jarraian. Aurten Limoneruan ospatuko da lehen aldiz. Ekintzak 3 atal izango ditu. Lehenengo atala, 5:00 hemen Nautikatik Trikitixa kalejira bat eingo dugu. Eingo dugu plazarutz ibilbidea, Elizari buelta eman, eta handik zuzenean Limoneroa iritsiko gea. Bigarren atala Limoneruan izango litzake emanaldia, musika emanaldia. Aurten hartu dugu aitzakitzat euskal dantzak, eta horrekin lotutako dantza eta kantu batzuk eskainiko ditugu. Eta gero 3. atala txokolatadia izango da. Bestalde, gogoratu Lekitoko mendimartxan izena emateko azken eguna, apirilaren 22an izango dela, berau barne. Beraz, mendimartxara joateko abazara, apuntatzeko egun gutxi batzuk dituzu. Mendimartxa apirilaren 29an ospatuko da, eta 2 ibilbide izango ditu. Izen ematea zein ordainketa online egin daiteke ubebikoitza.legeitio.eus udal webgunean edota aurrez aurre Santi Brouar kiroldegian. Seguru noizbait esan edota pentsatu duzula, Lekitio bezalako herririk ez dagoela munduan. Badirudi baietz, izen berekoa bai behintzat. Eta munduaren bestaldean dago, Mexikon hain zuzen ere. Eta aste honetan bertako ordezkaria den Alfonso Aranzábal etorri zaigu bisitan. Estamos visitándolos de Lekeitio, Coahuila, México, situado al norte del país. Mi pueblo es un pueblo aproximadamente 6,000 habitantes, tiene la agricultura, sí, es su fuerte. Tenemos una planta de despepitadora dentro del ejido, que es la planta donde nace precisamente el pueblo de Lekeitio. Baina gure Lekitio eta Mexikokoak antzekotasun oso gutxi dituzte, izena besterik ez, Alfonsoren ustetan. Sí, el nombre, porque allá somos áridos, o sea, es seco. Tú ves en Google, pero es la siembra, es la alfalfa, sí, que hay en los alrededores, algodón, maíz, sorgo, pero no, aquí es sumamente boscoso, sumamente bonito. Lo más importante es que no tengas siempre el dedo en el gatillo, solo si hay que disparar. Si eso pasa... Aviso central, nos están reteniendo. Aprieta hasta que no te queden balas. Juego de ladrones. Egunero, Los Angeleseko Erreserba Federalaren bankuak $120 milioi eskudirutan ateratzen ditu zirkulaziotik. Lapur trebatu talde bat euren azken lapurreta handia prestatzen ari da, $120 milioi horiek lapurtzeko. Egunero, Los Angeleseko Erreserba Federalaren bankuak $120 milioi eskudirutan ateratzen ditu zirkulaziotik. Lapur trebatu talde bat euren azken lapurreta handia prestatzen ari da, $120 milioi horiek lapurtzeko. Baina Los Angeleseko xerifaren departamentuak, Gerard Butler, aktoreak interpretatzen duen Nick Flanagan, buru duen hiriko brigada beldurgarrienak, ez dio erraz jarriko. Pum, pum. Los malos no sois vosotros, somos
nosotros. Eguraldia. Asteburuan udaberriko giroarekin jarraituko dugu. Datorren astean temperaturak bera egingo dute. Gaur, oroar, eguzki giroa nagusitu da. Arratsaldez, hego-ekialdeko haizea nagusitu eta brisa sartu da kostaldetik. Temperatura maksimoak apur bat jaitsi dira, baina alere beroak izan dira. Bariguan giro egonkor eta atseginarekin jarraituko dugu. Zerua garbi agertuko da, hego-ekialdeko haizeak joko du, eta temperaturan ez dugu aldaketa handirik sumatuko. Beroenak 22 eta 26 gradu zentigradu artean ibiliko dira. Zapatu goizean zeru urdinarekin esnatuko gara. Arratsaldetik aurrera goi hodeiren bat sartuko zaigu, baina ez dute zerua estaliko. Temperaturak antzekoak izango dira. Domekan iparraldeko haizea bueltatu eta temperaturak zertxobait jaitsiko dira. Arratsaldetik aurrera, ekaitz hodeiak garatu eta gauerantz zaparrada trumoitsuak izan genitzake. Datorren astean, iparraldeko haizearen eraginez giroa hoztuko da, baina ez da prezipitaziorik aurre ikusten. Hainbat mendetan zehar, Euskal Herriko portuetako ontzigintzak itsasertzetan kokatzen ziren ontziola txiki tradizionaletan zuen oinarria. Bertako artisauek garaiko teknikak erabiltzen zituzten itsasontziak konpondu eta zaharberritzeko. Hoietako bat Andres Mendieta izan zen, Mendieta ontziolaren sortzailea. Hombre, la verdad es que este astillero tiene una gran importancia, ¿no? Y sobre todo la suerte de tenerlo en Lekeitia, ¿no? Porque representa una forma de hacer y de trabajar que ya es única. 1885etik 1993 bitartean, Mendieta familiako kideek ontziola honetan lan egin zuten. Gainera, Lekitoko ontziola honek garrantzi handia izan zuen sektorean. Lo que es los famosos astilleros de Ribera, el último eslabón, el último superviviente de aquel trabajo pues, que fue pionero de todos los astilleros vascos que existieron, pues uno de los que quedan pues está aquí en Lekeitia, ¿no? 1983 urtera arte, mota ezberdinetako ontziak eraikitzen ziren ontziola honetan. Hoien artean, txalupa, traineruak eta atun eta legat zarrantzarako itsasontziak. Gaur egun, ontziolan aurkitzen diren material guztien inventarioa egiten ari dira, garai hartan nola lan egiten zuten aztertzeko. La importancia es que a través de él se puede reconstruir pues, todo lo que era la cultura material e inmaterial que existía, ¿no? en esta zona. Gainera, duen balore historiko handiaren ondorioz, ondare monumentu bezala izendatu zuen Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailak 2010 urtean.